Kaixo, aguardion, ongi etorri danoi, eta bueno, ja orduak eman digu, eta hasi ingo gea, bai? Bueno, ikusi dituzue arau batzu jarri ditugu, ba zuen abizena, izena eta ikastetxeakin sartzeko aholkua egiten dizuegu. Mikroa itzali mesedez, eta galdetu nahi dezuenen, ba behatza altxatu, edo bestela txatean idatzi, bai? Prestatu dugun tailerra interaktiboa da, eta bueno, tazi eredua ezagutzea da helburu, eta honen inguruan egon litezken mitoak argitzea. Bi tailer interaktibo ingo ditugu, eta bat izango da oinarrizko ezagutzak azaltzen diena, eta hor gezurra edo egia erantzun behargo dezue kajutontan. Eta gero, bigarrena egingo dugu, beste behatzi galdera eta erantzun zuzena aukeratu beharko dezue, bai? Orduan, hau, oinarrizko ezagutzak dituen irakasleentzako edo ezagutza aurreratuak dituen irakasleentzako prestatutako tailertxo bada, ezta? Bueno, hemen dinamizatzen egongo gea Nekane Izagirre, Maria Urtenetxe eta ni Idoia Mujika. Eta bueno, hasingo gea. Bueno, ni pikin bat uzten baiazue, bueno, eskarrik asko gaur hemen parte hartu duzuten guztioi. Eta Idoiak esan duen bezala, Kahoot erabiliko dugu tailerra hau dinamizatzeko, bai? Beraz, eskartuko genizueke, edo beharko duzute mobila, bai? Astelanen tailerra edo dinamikarekin, pin bat ikusiko duzue, Kahooten sartzeko, eta sartu bertzeate mobilanen bitartez kahoot.it. Bai? Jarraian izango duzue pina, eta eskatuko dizue baita ere, jolasten hasteko izen batekin sartzea. Orduan, egingo dugu Kahoot behatzi galderako saio bat, gero egongo da azalpen bat Kahoot horren inguruan, eta gero beste bigarren saio bat, beste Kahoot batekin, eta azalpena berriro. Bai? Orduan, agian, ez dakit denak eskura dituzuen mobilak. Norbaiti kostatzen bazaio konektatzea edo jolasten nahi gehan bitarten deskonektatzen baldin bada, lasai, paper batean erantzuna apuntatzen dezu, eta pixka bada hausnarketa itxeko planteatzen ditugun galdera hauei, bale? Asko gea, eta bueno, printzipioz hasingo gea, bai? Bai, orduan, pantailan hor ikusiko dezue, ja, nola daukoa zuen Kahooten jolasa hasteko pin bat, bai? Esan dizuetan bezala, sartu kahoot.it bitartez, eta pina eskatuko dizue. Ondoren, partaideen izena. Ja ikusten dugu, ja hasi zaretela sartzen. Aurreneko behatzi galdera hauetan gezurra edo egia esan beharko da erantzunetan, bai? Oinarrizkoa da. Eta bueno, a ber nola moldatzen dian, ba? Koloretan ez oinarritu, zeren batzuk trampa txiki batzu bai badauzkate, kolorek aldatu egiten dira gezurra edo egia. Zuek fijatu gezurra ala egia erantzun behar dezuten. Beru ja 21 zaudete. Zenba gaude, 37 partaide gaude, hemen saiontan, 21 jokuan. Hau da pixka bat, nerbiok kentzeko eta ja jolas batekin hasteko. Ondo torreko zaigu. Ahi, doia? Primera, bai, pixka entrenatzen, ikaslekin bezala. Hori da. Pixka kokatu lehenengo eta gero azalpenak. Inaki ere, sartu da, 23. Animo. Benga talde. A ber, zein iristen dan lehena. Bueno, esan baitere agian ez balin badaukazute
mobilak eskura, egin dezakezue baita ere, inporta zaiguna da erreflexio bat egitea bakoitzak, bai? Agian apuntatu ditzazkezue erantzunak papeltxo batean, eta gero ba konparatu egiten degunean azalpena ba erantzun dezuenarekin, bai? 23. Gehien norbait animatzen da. Ematen du estankatuta gelditu gela. Besten bat, animatzen da? 23 gaude. 36 zeate, bueno, a ber. A ber. Hor. Badiru di, 23 gelditu gehala idoia. Bueno, ba, azten geha. A ber, hemen daude los valientes. Bai. Bueno, azten geha orduan. Venga. Venga, horrenekoa. A ber, behatzi galdera eta zimituak. Bueno, lehenengoa. Etazi metodologia bat da. Egia ala gezurra. A ber, metodologia bat alda etazi. Erantzun ez duen. Batzu falta dira. Bueno, denbora, bukatu da. A ber. Ez, barkatu. Zer jaltzen da, ne? 13 egia dala esan dezue. Eta 9 gezurra. Bueno, ikusiko dugu. Gero aztertuko ditugu galdera bakoitza. Goazen urrengora. A ber, txentxoi, zein dijo alenen? Iker. Oso ondo, Iker. Venga. Orain arte dena gaizki egiten ari ginen. Egia ala gezurra. Orain arte dena gaizki egiten ari ginen. Bukatzea doa, denbora. Bueno. 19 gezurra esan dezue. 3 egia. Ikusiko dugu. Iker, dijo alenen. Bueno, hau animatzen nahi da, eh? Aritz ere, hor dijo, hor, ja, harrapatzen, adur, saioa manu, venga manu! Etazi berdin erronka. A ber, etazi berdin erronka. Gezurra ala egia? Etazi, entzuten dugu, erronka. Berdina ote da? Denbora, ai, jazta, hortxe, azkenekoa justu sartu da. 12 erantzun duzute gezurra, 11 egia. Zein ote da erantzuna? Itxoin, gero xo. Ai, Iker, pasadizue, adur, manu ere atzetik, oso ondo. A ber, laugarren. Etazin ez dago klase magistralik. Klase magistralik, bal dago etazin. Bezurra, egia. Zer dira klase magistralak? Bukotza dikoa denbora. Venga, 23. Ai. Bueno. Gezurra erantzun dezue gehienok. 16 gezurra. A ber. Ai, aitzi, jotzen ari da, eh? Venga, animo! Erronkek produktu bat lortzea dute helburu. Gezurra ala egia? Egia ala gezurra. Produktu bat lortzea dute helburu erronkek? Zer ote da idoia? 16 gezurra, esan dezute. 7 egia. A ber, zein doa? Jonei jotzen nahi da,
Adur kontu zaitzi gertu dakazu. Ber, seigarrena. Etazin ez dago azterketarik. Etazin ez dago azterketarik. Bai? Ez? Gezurra? Egia? A ber, a ber. Hau, azkarra izate erantzuten, ia dena. Bueno, utziko dugu demora, utziko dugu. Oso ondo. Altazin ez dago azterketarik. Hogei gezurra dela diozue. Bik egia. Bueno, ikusiko dugu. Ikusiko dugu. A ber, zein doa? Zein doa? Adur. Adur zaila daukazue. A ber, hurrengoa. Lehen ere egiten genuen hau. Lehen ere egiten genuen hau. Zerrote da egiten genuena. Egia ala gezurra. Bai, ez. Lehen egiten genuen? Bai. Bueno. Amairu egia dela. Esan duzue. Lehen egiten genuen. Egia da. Behatzik ezetz. Ez genuela lehen hau egiten. Ber? Agur, ez dezue lehena bukatuko du adurrak. A ber. Bukatzen nahi gea. Eta zi, mahai trapezoidalak eta ikasleko ordenagailu bat behar dira. Bai? Trapezoidalak behar ote dira. Mahaiak. Egia, gezurra. 18 gezurra. 4 egia. Bueno, ikusiko dugu. Aztartuko dugu. Eta azkena. Arazo guztien irtenbidea eta zin daukagu. Bai, ez. Eta zira. Gezurra, egia. Bai, hemen kolatu da. Bueno, hemen gezurra 18. 4 egia. Arazo guztien irtenbidea eta zin daukagula. 4entzako da egia, 18entzako gezurra. Bueno, goazen ikustea nola bukatu dan hemen. Podiuma. Adur! Zoriena, txapeldun! Bigarren saioa. Ai, ez, barkatu. Hirugarren adur, bigarren saioa eta Iker, txapeldun! Zorionak, Iker. Bueno, hau pixka bat jolas modu hau, ikusi dugu, ez dakit eman dizuen reflexionatzeko, hausnartzeko bidea, guazen pixkat, guain aztertzea, galdera bakoitza, bai, azalduko dugu, galdera bakoitza, eta bueno, abertzuek erantzun dezutenarekin, bat datorren, ez datorren, bai, bueno, Idoia, igual hasiko geha saltzen. Aurreneko galdera, zan, etazi, metodologia bat da. Metodologia bat da, bueno, bada, eredu, ikaskuntza prozesuko eredu bat, ez da? Ikaskuntza eredu bat da, ez da metodologia bat. Eragina dauka metodologiatan, baino printzipioz eta zida eredu bat. Hori izango litzake lehenengo galdera, bai? Hemen daukazue eta zi ereduko eskema edo infografia, nukleoa edo erdigunean egongo lirateke erronkak, eta gero ditugu, beste 4 kuadrante, intermodularra da, modulo batek baino gehiago parte hartzen dute, irakasle taldea autokudeatuak dira, malgutasuna daukagu antolakuntzan, eta ebalatzen dugu evoluzionatzeko. Baina, printzipioz, erronketan oinarritutako ikaskuntza da, bai? Ze elementuk parte hartzen dute eredu hau indartzeko, bueno, alde batetik daukagu estin, bestetik erronketan oinarritutako elkarlaneko ikasketa bat da, baloreak 4.0, pertsona da, fokoa jartzen dugu pertsonan, espazioak ere daukate garrantzia, ikasketa tresnak, ikateak, ikate pedagogoak ere,
sormena dago beste alde batetik, eta kultura ekintzailea. Hauek izango liake, eredu hau indartzen duten elementu garrantzitsuak. Bigarren galdera zen, orain arte dena gaizki egiten genuen? Bueno, orain arte lan egin dugu aldegun ondoen, baino egoerak aldaketak datozen heinean eta gure gizartea eta enpresa aldatzen dijoan heinean, guk ere aldaketak egin behar ditugu. Eta batez ere, ba, metodologia aldetik gero eta aldaketa gehiago egin nahi geha, ezta? Leno egin deguna erabat gaizki etzegon, baino gure gizartean aldaketak ematen dijoazten hainen, ba, gu ere egokitzen jun behar dugu, eta eguneratzen bizigean gizarte hontan dana ondo funtzionatu alizateko, eta enpresak eskatzen digulako, eta enpresen beharretatik datorrelako, hau, ezta? Hemen uste badia zui bai. Doia, gainalen, orain arte dena gaizki egiten ari ginen, enpresak ditugu lekuko ez ondo egiten genduela esaten digutenak. Enpresak gure hezkuntza maila beti goraipatu izan dute, baina Idoiak esan duen bezala, gizartea aldatzen ari da, evoluzionatzen ari da, eta noski lehentzegoen ikaskuntza prozesua beste eszenario bati erantzuten zion. Aldatzen joan balin bada gizartea, gu ere aldatzen joan behar gara, eta ikaskuntza prozesua ere aldatzen joan behar da. Oso ondo. Jarraitzen dugu, urrengo galdera. Eta zi, berdin erronkak. Bueno, ba, hau ere gezurra izango zen, ikaslea protagonista da, ikaskuntza kolaboratiboan lan egiten dute bai ikasleek eta bai irakasle taldeok. Talde pedagogikoan, taldean, elkarlanean lan egiten dugu, irakaslea da bide lagun edo gia, eta ebaluatzen dugu evoluzionatzeko eta balaketa hontan parte hartzen dutez bakarrik irakasleak, baizik eta ikasleak beak bere buruai autoebaluatzen da, beste kideak ebaluatzen ditu, eta bueno, ebaluatzeko denborak ere aldatu egiten dira, ikaskuntza prozesua dijoan hainean, ebaluatzen juten gea, ez daude denbora finko batzuk ebaluatzeko, baizik eta prozesuan zehar momentuak hartu behar ditugu ebaluatzeko. Ez bukaerarako utzi ebaluatze hori, ez? Eta erronkak dira tresna bat, erabiltzen deguna, eta ez bakarrik erronketan, ez genuke etazi erronketan bakarrik jarriko, baizik eta ikaskuntza transformazio hortan jarriko genuke pixkate burua, bai? Bai, hori da, Idoia, esan duzun bezala, erronka izango litzateke nola baiteko tresna, guzti hori lauzuta behoiek josten edo hilbantzen dituen tresna. Bai? Baina beti ere aktibo eta elkarlanerako tresna izanik. Hori da. Jarraitzen dugu. Eta zinez dago klase magistralik, hau ere gezurra izango litzeke. Erronka batek eskatzen diguna identifikatzen degunen iristen gea informazioa bilatzeko puntura, informazioa bilatze hori izaleike modu desberdinetan, ba, bideotutorialetan, liburuetan, apuntetan, edo irakaslearen klase magistral bat eman beharra, edo espezialista baten klase magistrala eman beharra, ba, erronka horri emaitza bat emateko edo soluzio bat emateko, ez? Orduan, klase magistralak irakasle taldeak erabakiko balu eman leitezke momentu konkretu batzutan, bai? Bai, baino eta noski baiez klase magistralak egon badaude, baino beti ere abia puntua hartuta ikaslearen beharretikan. Hau da, ikasleak behar bat erakutsi behar du klase magistral horren beharra. Ez irakasleak irakaslean abia puntu hartuta lehen zen bezala. Baizik, ikasleari behar bat sortu zaiolako eta behar hortatikan azalpen, ba, irakaslearen azalpen horietako bat beharko du, edo Idoiak esan duen bezala espezialista batena, bai? Baina beti ere ikaslearen beharretikan. Bueno, jarraitzen dugu. Erronkek produktu bat lortzea dute helburu. Hau gezurra izango litzeke,
produktu bat asko akotatuta gelditzen da, produktua dauzka neurri konkretu bateko gauza bat izango litzeke, ez? Hemen garrantzia izango luteke bai gaitasun teknikoak eta baita zeharkako gaitasunak eta beti ere evoluziora begira. Orduan egon behar dute hor momentu konkretu batzuk nun ikasleak ba soluzio bat baino gehiago izango dun erronka bat egin behar dun, bai? Bai, azkenen produktu bat zer esan nahi du, erronka baten produktu zehatz bat ez balin badu lortu, ez dula ikaskuntza prozesu bat jarraitu, ez dula evoluzionatu ikaskuntza prozesu hortan, ez. Badakigu askotan gauzak gaizki eginez ikasten dugu baita ere, ez da? Gaizki egin horietatikan ere hausnartu egiten dugu eta bilatzen ditugu hobekuntzak, mejorak, bai? Orduan, batzutan gaizki egite hortan oda, produktua zehatz mehatz neurri konkretu batzuetakoa bilatzea ez da helburua, baizik eta produktu hori aitzakitzat hartuta ikasleak bere ikaskuntza prozesuan evoluzionatzea. Eta evoluzio hortan askotan gauzak gaizki egingo dira, baina gaizki egite hortatikan ere ikasi egingo dugu. Bai, hala da. Eta zin ez dago azterketarik. Bueno, hau gezurra izango zan, irakasle taldeak erabakiko balu momentu konkretu batean, badibidez informazioa lortu eta ondoren individualki ikasle bakoitzari ba, froga bat egitea ikusteko ba, beharraina informazio daukan erronka horri aurre egiteko egitea posible da, edo beste froga praktiko batzuk ere. Baina printzipioz egitea badago azterketak egon litezke ikasle bakoitzari edo talde osoari erabaki hartuko du, baino egin leizke. Bai? Hori da. Bueno, azkenen azterketa, ez Idoiak esan duen bezala, azkenen tresna bat da evoluzio hori neurtzeko. Eta da tresna bat orain arte naiz eta gehiago egon gehien erabili izan dana. Baina tresna gehiago ere badaude evoluzio hori neurtzeko eta ikasleak baita ere ikusteko nola dijoan bere evoluzioa. Batzutan lan taldean ari direnean, talde hortan ez, batak bestearen lanarekin doaz ezagutzak jasotzen, baina batzutan behar dute baita ere beraiek beak bakarrik kokatu, ikusteko ea ze puntutaraino dian autonomoak edo arazoak soluzionatzeko gai, bai? Eta orduan, batzutan ere, ondo etortzen zaio ikasleari, ba, jartzea bea bakarek, eta ea, guazen probatu egin behar dut, noaino lortu deten ikaskuntza hortan, noaino evoluzionatu, noaino lortu duten ezagutzak, abileziak, eta orduan, ba, bueno, olako azterketak, bai, zergatik anez. Baina beti ere, ikusita, evoluzio batera begira, hau da, eduki dezatela ikasleak denbora bere prozesu hori reorientatzeko edo gaizki baldin badoa, ba, beste bide bat hartzeko edo zuzentzeko. Ba. Oso ondo nekane. Lehen ere egiten genuen hau. Bueno, lehen hau maitza izango litzeke gezurra. Lehen egiten genuen, ba, ziklo batzuk proiektu kalana egiten zuten, baina eta zi eredu honek bere kutsua dauka intermodularra dela, modulo bat baino gehiok parte hartzen dutela, zeharkako gaitasunak daukaten garrantzia, irakaslearen rola bidelagun bihurtzen dela, eta ebalatzen degula evoluzionatzeko, ez? Eta evaluazioaren ikuspegi hori autoebaluazioa, koebaluazioa eta heteroebaluazioa, ez da? Bai, lehen ere egiten genuen hau hortan, bai, noski baiet eta puntualki egiten ziran gauzak, ez, irakasleen bat egongo ziren, taldeen bat,
Baina orain eskatzen den eraldaketa prozesu guzti hau eskatzen duen eragile guztien eraldatze hau orain arte ezen egiten. Bai? Izan gehiago puntualagoa, baina eta zi ereduak eskatzen du eraldaketa prozesu sakona eta eremu edo eragile askoren eraldaketa. Jarraitzen dugu, 8. Eta zin, mahai trapezoidalak eta ordenagailu bat ikasleko behar ditugu. Bueno, organizazio aldetik, bai laguntzen du eta antolatzea eta planifikatze hortan mobiliarioa eta fleksibilidadea ondo etortzen da eta klasea zenbat eta malgutasun gehi ematen duen, lagungarri izango zaigu, eta dauzkagun ordenagailuak ikasleko egokitu beharko dugu, ikaslea jakin behar du daukan material hori berak planifikatzen eta antolatzen. Orduan, ordenagailu bat igual batzutan partekatu egin behar da eta taldeka komeni da ordenagailu hori erabiltzea eta gelak antolaketa hauek mailak lagunduko digute, baino ohiko klase normaletan ere jakin dezazuen egin leikela. Oso ondo. Bueno, azkena. Azkena. Arazo guztien soluzioa eta zin daukagu. Bueno, eta zi ez da arazo guztien soluzioa. Hau gezurra izango zen, ez? Lehen ere arazoa genituen, oain ere azaltzen zaizkigu, eta ikasleak dira bere jabe, bere ikaskuntza prozesuko jabe, ez da? Eta aktiboki lan eginez taldean, hemen ere taldeko arazoen ebazpena eta izaten ditugu nahiko lan, baina, bueno, pixkana-pixkana, aigea, helburuak lortzen. Hori da, arazoak, oin ere, arazoak jarraituko dute, lehen ere bazeuden, lehen ere zegoen ikaslea lanik egin gabe dena gainditu nahi zuena, bai? Orain ebai. Baina guain gainea, honek, eredu honek ikasle horri lan gehiago eskatzen dio, bai? Orduan, arazoak izango ditugu. Baina, bueno, helburua da, ikaslea bera izatea ikaskuntza prozesu horren jabe. Bere ikaskuntza prozesuaren jabe. Oso ondo. Bueno, aurrera jarraitzen dugu. Oain daukagu... Agian, Idoia, agian egin dezakegu, agian norbaitek galderak... Badaukazu zalantzaik edo? Eta agian hartu dezakegu tartetxo bat galdera batzuek, o dituzuen galderak erantzuteko. Txatean idatzi dezakezue. Bai. Denboratxo bat, nahi baldin badezue. Bai, a ber. Dudak edo zalantzak argitu ditugun. A ber, agian, txatean, Idoia, hemen, ez dago txatean, ez? Nik ez dut ikusten. Baten bat, beranduxego iritsi dela, jartzen du. Lehen, aurkezleari pixka bat altuago entzuten zitzaion, ez dakit ondo entzuten dan. Berago. Bekar galdera bat. Bai, esan. Berago. Hori txatean jarri dut. Eta zi hori intermodularra izan behar da nahi eta nahi ez, o limitezke modu batean erronkatu berenean? Guk ulertzen dugu modulo batek baino gehiok parte hartzen dutela, intermodularra. Bai? Orduan, eredua izango litzeke irakasle taldeak erronkak diseinatzeko garaian, bakoitza bere ikaskuntza emaitzak mahai gainean jarri, eta batzutan konturatzen gea modulo baten baino gehiotan errepikatzen ditugula gure ikasketa emaitza horiek. Orduan, helburua da, denok ziklo ikuspegia ukitzea eta jakitea, modulo bakoitzean ze lanketa egiten nahi dian nire kide guztiak, naiz ni ez izan espezialista modulo hortakoa.
Orduan, ulertzen dugu modulo batek baino gehiok parte hartzea. Vale, orduan, bai? Denek irakasle guztiek denek ari jakitea, ez? Hori da helburua. Zenbat eta gehiago dakigun nire lankidetaz eta modulo hoietaz, naiz ez espezialista naizen izango beine, askoz ikuspegi orokorragoa edukiko dugu zikloari begira eta edukiak askoz koordinatugo eta giatugo emango ditugu modu ontara. Bale, nire guztan dut hemen konflikto bat sortzen dela. Bai. Eta da, irakasle teniko batzuk, espezialitate batzutan. Bai. Eskuntzak, ez gaitu gai ematen, gauza teknikoak emateko. Eta berriz, teorikoei ematen dira aukera praktiko egitean nahiz eta ezagutzak ez izan. Ordu, hemen, sortzen da, iskanbila hor sortzen da, deserosotasun puntua da, praktikoek ezin dugu teorikoa eman, baina erakutsi behar diogu teorikoei praktikak egiten. Bai. Ordu, denetare jakin beharko bagenu, ba, logikoena da, hezkuntzatek zerrendetan esatea zuen praktikoak ere teorikoak eman ditzakezu, zergatik, porque denok ematen dugu denetari. Baina hori ez da egiten, baina hori konflikto bat sortzen da. Bai, ez da erreza, eta honek ekartzen du, ba, antolatze aldea eta aurreitze aldea, ba, batzutan ez jakitea edo erantzuna ez eukitzea zuk, ba, praktikoa baldin bazea, ba, teorikoko igual zehaztasunez ezin duzu azalpena eman, baina bai bideratu lezakezu, bueno, ba, halako ordutan egongo da beste irakasle hau eta argituko dizue hobeto, ez daukagulako jakintza hori igual, ba, teoriko batek euki dauken aine. Baina baita ere ikasleak hor ikusten du, ba, guk dena ez dakigula. Irakasle espezialista egongo dala gure taldean, halako momentutan eta halako ordutan, eta igual argitu ezin diogun hori beste irakasle horrek argituko diola. Ez? Ikusi behar gaitu baita ere ikasleak, perfektuak ez diala, eta ez dakigula denetik erabat, ba, gure arloa praktikoa baldin bada, ba, bueno, teorikoa ahalik eta ondoen bideratuko degula eta informazioa ahalik eta ondoen emango diogula, baina espezialista irakasle horrek, ba, bere momentuan argituko diola nik ezin dioten, zalantza argitu ezin dioten hori argitzeko, ezta? Beste galdera gehiago badaude? Ez dago, ez da? Bueno, ba, igual kajuta aurreratua jarraituko dugu hain, beste 9 galderakin, eta hemen aukeratu beharko duzue erantzun zuzena, bai, berriro sartzen zeate kajuten, pina sartu, eta beste 9 galdera erantzungo duzue, aukeratuko duzue erantzun zuzena, eta oantxe hasiko gea. Momentutxo bat, aterako etela. Bueno, a ber ba. Hau patale, venga, bigaren kajuta. Beste 9 galderatxo. Beste pin bat izango duzu horrengoan. Bueno, jasitzate. Oso ondo. Ja entrenauta datu zidoia. Baina. Animoso, venga. Oengo nazkarrago, ez da? Lehen 22 sartu dira. Nik uste nu 22 ziela, baina 22 sartu dira. Ero oengo entzen basartzen dian. Venga, ausartak. 23! Oso ondo. 24! Igual baten batzuk behan duxego hasi edo. 26! Oso ondo. Primeran. Ja? Kitxo? 27! Opa urko! Eta 9! Animatzen nahi dira. Bai, 29! Bueno, oraingo bigarren txandako kajuta hau, ez da izango egia ala gezurra, bai? Baizik eta emango zaizkizue
batzutan hiru edo lau aukera, eta horietatikan aukeratu behar duzue bat. Bai? Bueno, 30ra zenbaki borobila iritsi gea. Hasiko da, Idoia? Asi. Bai? Venga, a ver. ¿Estás listo? Venga, lehenengoa. Eta zi da, metodologia berri bat, ikaskuntza eredu berri bat, edo hezkuntza sistema berri bat. Zer da? Eta zi. Lehen ere aipatu dugu, eta zi. A ber, 29, 30, oso ondo, listo. Bueno, 27 erantzun dezute ikaskuntza eredu berri bat. Zein ote da erantzuna? Ba, gero xogon. A ber, zein hasten da? Podiumean, Iñaki. Opa, Iñaki. Bigarrena. Eta zi ereduaren fokua ikaslegoaren gandago, ikaskuntza kolaboratiboan dago, sormen prozesuan dago, ala aurreko guztiak baliogarriak dira. Hau da, aurreko guztiak dira. Zaku berdinean sartzen ditugu. Eta zi ereduan. Eta zi ereduaren fokuan. Berkatu. Hogeik erantzun dezute aurreko guztiak baliogarriak dira. Zeinote? Iñaki, gutik pasa dizu. Aritz. Venga, irakasle taldea, ikasleentzako eredu bada, erronka diseinatu, dinamizatu eta ebaluatzen ditu, koordinatuta dago eta ziklo ikuspegia dauka, edo aurreko guztiak dira baliogarriak. Zein ote da? Aber, venga, azkeneko, sartu askar! Venga, justu, listo, sartu zate denok. Aurreko guztiak baliogarriak dira erantzun dezute 28 gehiengoak. Banaka batzuk daude besteak aukeratu dituzuenak, ikusiko dugu. Aztertuko ditugu hauek ere gero xogo. A ber, guti, pasa dizu Ikarrak. Venga, hurrengoa, laugarrena. Ikasleentzako eta zin, buskate labidak esan nahi du, ez dago horrelakorik, ikaslegoa ez gidatzea, edo autonomia sustatzea. Zein erabakiko aukeratuko zenukete? Buskate labida. 30, oso ondo. 31? 31 zen. Ez dago horrelakorik, 5ek erantzun dezue. Autonomia sustatzea gehiengoak. Eta ikaslegoa ez gidatzea 6ek. Bueno, ea. Zein ote. A ver, Marijo, oso ondo, Marijo. Venga, bosgarrena, erronka bat ez da. Sormon prozesu bat, proposamen lauso bat, teoriaren aplikazio praktiko bat, ala elkarlanerako tresna aktibo bat. Zer ez da erronka? A ver, ai! Jui, batzuk adia sartu, Idoia. Bueno, ezta. Bueno, 19 esan dezute proposamen lauso bat. 10ek teoriaren aplikazio praktiko bat. Eta gutxi batzuk elkarlanerako tresna aktibo bat. Bueno, hau, galdera pixka trampa zan, Idoia. Gero argituko dugu. A ber, Marijo jarraitzen du. Beko postuak tan egonda hor aldaketatxon bat. Zigarrena. Venga. Irakasle erronkaren funtzioa da. Irakasle taldearen ikuspegi bateratu bat izatea ikaskuntza prozesuarekiko. Ikaslearen ikasketa prozesua dinamizatzea. Irakasle taldea koordinatu eta gidatzea. Edo aurreko guztiak baliogarriak dira. Zein da bere funtzioa? Irakasle erronkaren funtzioa. Hemen ia gehiengoak. Aurreko guztiak baliogarriak dira. Bueno. A ber, aldaketaren bat, Marijo. Marijo da Alena. Marijo eta EGB. EGB ere bigarren postuan jarraitzen du. A ber, hurrengoa. Erronka bat dinamizatzeak besteak beste zera esan nahi du.
divergentzia konbergentzia uneak sortaraztea, elkarlanerako ikaskuntza sustatzea, ikaslek evoluzionatzeko aukera sortzea, ala berriro, aurreko guztiak dira baliogarriak. Zer iruditzen zaizue? Zer erantzun duzute? Zuzena, okerra, ikusiko dugu. 29ak aurreko guztiak dira baliogarriak. Eta bat daukagu elkarlaneko ikaskuntza sustatzea bidena. Zein ote da erantzuna? Zer? Marijo botatzea zaila daukazue, eh? Venga, 8. Eta ziklo batean implantatuta egoteak esan nahi du. Programazio guztia erronketan oinarrituta dagoela, ez dagoela ez azterketarik, ez da klase magistralik ere, ikaskuntza prozesu eraldatu dela, edo erronkaren bat dutela kurtsoren batean. Zer ote da? Bueno, 16ek esan dezute ikaskuntza prozesua eraldatu dela. Bueno, aztertuko dugu hau ere. Aldaketatxo bat egon dianen, bigarren eta urrengo postuetan, baino Marijo txapeldun. Aben, azkena, eta zik dena hankaz gora jartzen du. Hau, egia ala gezurra. Hankaz gora jartzen aldu, eta zik dena, bai ez, zer. A ber, bueno, erantzun dezute ja. Ai, oso, hau oso banatuta galditu zaigu bai, ideia. Nahiko. 14 baietz hankaz gora jartzen dula dena. 14, 17 ezetz. Bueno, a ber, guazen ikustea podiuma. Hirugarren, Izarraitz, Iker. Bigarren, Iker. Eta lehenengoa, a ber, Marijo ote da? Ez! Txinbeleta! Marijo! A ber, bueno... Oso ondo, oain argituko dugu pixkat... Joku polita izan da. Galdera bakoitza, eta emaitza kontutan eukita. Bueno, eta zi, da, metodologia bat, ikaskuntza eredu bat, hezkuntza sistema berri bat. Bueno, ba, zuzena izango litzeke, ikaskuntza eredu bat, da eta zi. Nun metodologia ikutzen duen, bai? Orduan, eredu bat izango litzake. Bai, hori da. Bai. Eta zin, ereduaren fokua honako hauetan dago. Ikaslegoa, sormen prozesua, ikaskuntza kolaboratiboa, eta aurreko guztiak dira baliogarriak. Ba, azken hau izango litzake emaitza zuzena. Fokoa dago protagonista gure ikaslea da, sormen prozesua garrantzia dauka, pentsatzeko modu desberdinak, eta ikaskuntza, elkarlaneko ikaskuntza kolaboratiboa, ezta? Ikasleak, ba, taldean lan eginez, baten ezagutzak eta denan ezagutzak elkartuz, ba, elkarlanean helburuak lortzen dituzte, bai? Jarraitzen dugu, irakasle taldea. Irakasle taldea ikasleentzako eredu bat da, koordinatuta dago eta ziklo ikuspegia dauka, erronkak diseinatu, dinamizatu eta abalatzen ditu. Aurreko guztiak dira baliogarriak. Ba, bai, azken hau izango litzake emaitza zuzena. Irakasle taldeak eredu izan behar du, gu exigitzen nahi geana gure ikasleei, taldean lan egiten jakin behar dugu, bestei exigitzen diegu, baino ez da erreza, guk ere irakasle taldeok, taldean gaudenok, kide guztiok parte hartu behar dugu eta talde bezala jokatu behar dugu. Koordinatu egin behar gea eta ziklo ikuspegia eduki behar dugu. Erronkak diseinatzeko garaian oso garrantzitsua da irakaslego taldeko kide guztiak parte hartzea, zati hor ikusten dugu zergatik, zertarako, nola, sukaldeko lan hori, mami hori, ba, nundik datorren oso garrantzitsua da guk diseinatzea erronka hori, ez da? Eta aldi beren ebalatzeko balio behar izan digu, bai? Urrengoa, eta zin, buskatela bidak esan nahi du. Ez dago horrelakorik, ikaslegoa ez gidatzea,
eta autonomia sustatzea. Bueno, eta zin buskate la vida mito hori ez dago horrelakorik, hori izango zen erantzuna, ez? Hori ez luke existitu behar. Zeatik, ba, erronkak diseinatzen, irakasle taldeak parte hartzen dunez gida izan behar dulako, eta ikaslea jarraibide batzuk eduki behar ditu. Batzutan gidatu beharko dugu gehio edo gutxigo, baina irakasle taldeak erabaki beharko luke eta gidatua izan beharko luke prozesu guzti hau, bai? Horregatik irakasle taldea ikasleen ikaskuntza prozesuko gida da. Orduan, ez dago horrelakorik, ez luke existitu behar buskate la vida olako mitorik, ez da? Bai, bueno, hemen azkenen buskate la vidak lortuko lirateke emaitzak, bai, emaitzak lortuko lirateke, baina noiz azkenen denbora mugatu bat daukagu baita ere, eta kompetentzi batzuk eskuratu behar ditu ikasleak. Orduan, nola baite, jun behar dugu aldi oro zuzentzen bidea, eta behatze lan izugarria eskatzen du etazik. Eta, bueno, azkenen bakoitzak doan bide hori zuzentzen juteko, ba, behatzea izango da oso garrantzitsua. Bai, buskate la bidak azkenen maitza, azkenen arte, ez balin bat dugu ikasleari bakarrik uzten bat diogu, ez dugu eukiko, ikasleak ez du eukiko denborik reakzionatzeko, eta, bueno, ba, bide egokitikan juteko. Jarraitzen dugu. Erronka bat ez da sormen prozesu bat, teoriaren aplikazio praktiko bat, proposamen lauso bat, elkarlanerako tresna aktibo bat, hemen, erronka bat ez, esaten genuen, zein da zuzena, ba, teoriaren aplikazio praktiko bat. Erronka batek ez du izan behar bere emaitza jarduera multzo bat erantzutea, bai? Beste erantzun posibleak izango liake, erronka bat da, ba, sormen prozesua garatzen duena, borrosoa dana, eta elkarlaneko tresna aktiboa. Horik erronka bat izango litzeke. Baina galdera zen ez, zer ez da. Orduan, ba, teoriaren aplikazio praktiko bat hori izango litzeke erantzun zuzena, bai? Bai. Eta hemen daukazue, eta zibiltegian ere, ba, erronka bat nola izan behar duen, eta nolakoa izan behar du, ba, gertukoa izan behar du, gertukoa ezagutzak jakin behar dituzte ikasleak, lausoa izan behar du, ebaluatzeko emaitzak izan behar ditu, eta bueno, hau eta zibiltegian bilatzeko oso lagungarri izaten zaigu, eta erronka batek euki behar dituen ezaugarri nagusiak izango genituzke gurpil hontan, ez da? Hau, ez dakita aipatu dezun, eta zibiltegian... Bai, badago, bai. Eta zibiltegian dago, eta erronka batek euki behar dituen bueno, ezaugarriak. Ezaugarri nagusiak izango lirateke, bai? Irakasle erronkaren funtzioa zein da? Hau da, hemen eigea itzeiten irakaslearen plantilla, ez da? Daude ikaslearen plantilla eta irakaslearen plantilla. Entonces, zein da funtzioa? Ba, irakasle taldearen ikuspegi bateratu bat izatea ikaskuntza prozesurako, irakasle talde koordinatua eta gidatzea, irakaslearen ikasketa prozesua gidatzea, eta aurreko guztiak dira baliogarriak. Ba bai, hau azkeneko emaitza hau aurreko guztia dia baliogarriak izango litzeke erantzun zuzena. Irakaslearen erronkak izan behar dulako, ba, gida bat jakiteko puntuz puntu ze lan egin behar duten gure ikasleak eta deskribapen orokor bat izan da, ezta? Ondo koordinatuta eta irakasle taldean, ba izango da gure programazioa, bestela. Bai, hori da, azkenen ikasleari erronka bat botatzen zaio, baina erronka hori aurretikan mamituta, aztertuta eta ondo jasotako une bakoitzean irakasle taldeak jakin behar du
zer landuko dan, noiz, nork, eta batez ere zergatikan, osea, ze lortu nahi dan horrekin, bai, eta ordun guzti hori lotzen duena, mami guzti hori lotzen duena, irakasle guztien, irakasle talde guztiaren gida hori esango genduke, bateratzen du irakasle erronkak. Jarraitzen dugu. Erronka bat dinamizatzeak, besteak beste, divergentzia konbergentzia uneak sortzea, elkarlaneko ikaskuntza sustatzea, ikasleek evoluzionatzeko aukerak sortzea, aurreko guztiak dira baliogarriak. Bueno, ba, hau izango zan, emaitza zuzena. Zerbait nahi duzu aipatu nekane? Bai, azkenen erronka baten oso garrantzitsua da hori da, divergentzia eta konbergentzia uneak sortzea, bai, azkenen egon behar dira aukera desberdinak lantzeko aukera eta hausnartu eta reflexio batetikan guzti hoiek, ideia guzti hoiek bateratzea da konbergentzia, euskeraz igual ez daita ondo, ideia batera eramatea, bai, eta hori defenditzen jakitea eta ideia guzti hoiek zentzu kritikoez arrazonatzeko gai izatea, bai. Divergentzia, konbergentzia oso garrantzitsua da erronkak, hori lantzeko erronkak ematen digun aukera. Gero, elkarlaneko ikaskuntza noski baietz hori aige hasiera-hasieratikan esaten, bai, eta baita ere erronkak sortu behar ditu ikasleak evoluzionatzeko aukerak. Bai, ezin deguna da, bukaera arte itxaron ikasleak lortu dituen edo ez dituen lortu beharreko gaitasunak itxaron. Osea, bukaera arte itxaron lortu dituen edo ez gaitasunak jakiteko. Orduan, eman behar ditu aukerak baita ere evoluzionatzeko. Jarraitzen dugu. Eta ziklo batean implantatuta egoteak esan nahi du, programazio guztia erronketan oinarrituta dagoela, ikaskuntza prozesua eraldatu dela, ez dagoela ez azterketarik ez da ere klase magistralik, eta erronkaren bat dutela kurtson batean. Dugun hemen, eta zi noiz dago implantatuta, ba, ikaskuntza prozesua eraldatzen danean. Erronka bat eukitzea kurtso guztian zehar ez du esan nahi eta zi implantatuta dagoela. Implantatze itzorrek esan nahi duna da, hasieran hasiko gea erronka batekin, izalik kurtso hasieran edo kurtso erdian eta bukaeran, baina pixkana-pixkana erronkak, erronkaz osatzen degunen gure programazio orokorra, frogan jarri beharko dugu urte batean, bi urtetan, birprogramazio egin beharko dugu kurtso bukaeran zer juntzaigu ongi, zer juntzaigu ez dain ongi, eta behin sendotuta gelditzen danen esanten da implantatuta dagola, bai? Baina ikaskuntza prozesu hori eraldatu behar da. Bai, bueno, ez oso ondo idoia, nik uste nahiko azaldu duzula. Tazik dena hankaz gora jartzen du, bueno, ba, hemen zeuden pareko xamar emaitzak, eta bai, egia da, aldaketak etortze zaizkio, bai ikasleari, ba, bea dalako bere ikaskuntza prozesuko arduraduna, irakasle taldeak ere, ba, aldaketak sumatzen ditu, antolakuntzan, ordutegiak, hasi zuzendaritzatik, eta ikastetxe guztia hankaz gora jartzen du antolakuntza honek, ez da? Bai, nik usten dut hankaz gora jartzen dizkigula, ez? Azkenen betiko moduatikan atera formakuntzak egiten hasi, eguneroko ordutegiak puskatu, eta azkenen dia irakasle talde handi bat osatzen du, ikastetxe osatzen dugu irakasle talde handi batek, eta nik uste ikastetxea orokorrean jartzen dula hankaz gora, zeren guzti hau posible egiteko
zuzendaritzatik hasi behar du baita ere, bai. Guzti hau ikastetxe baten ezin da aurrera eraman zuzendaritzatik ez badago babes bat, konpromezu bat, eta horrek eskatzen du hankaz gora jartzea ikastetxea, bai. Ba, oso ondo, guain nahi baldin badezue galderaren batekin, edo otxatean idatzi, ba, pixkate zerbait argitzea nahi, lantzea nahi baldin badezue, hartu denboratxo bat, eta zuten zeate galdetzen, edo mikrofonoa piztu itzein nahi baldin badezue behatza altxatu, edo idatzi txatean. Bueno, txata jarri dut hemen aktibo, a ber, badagon, zer itxuin, a ber, idoia lagundu diazu. Ez dago galderarik. Ematen du garbi. Ez dakit, o dudasko sortutxeu idoia, o oso ondo azaldu dut. Espero lagun garbi izatea. Kajutena moldatzen. Zoionak txapelan. Gero hau jakin grabatzen nahi gehala, eta dana zintzilikatuta egongo dala. Eta eozen galdera eileik ezue, edo mikrofonoa desaktibatu, eta bestela txatean idatzi, eh? Ez dakit argi esplikatu gean. Bai. Bueno, denbora daukagu, lasai hartu. Eta... Espero... Eso, bai? Bai? Ama, egunon. Egunon. Bai? Konbaliatuta duten, moduloaren bat, konbaliatuta duten ikasleekin nola planteatzen da eta zi? Printzipioz, bai. Segi. Bai, ez erronka batean, hainbat modulok parte hartzen badute, eta ikasleak ba, moduloaren bat konbaliatuta badu, edo gaindituta, aurreko, bueno, errepikatzailea delako, hori, nola kudeatzen da, edo parte hartu beharko luke erronka horretan, edo beste era batera ebaluatu beharko genuke ikasle hori da nire zalantza. Bale, eskerrik asko. Gu gomendatuko genuke erronketan parte hartzea, nahiz konbalidatuta euki, ba, azkenen ez dijoalako bat konbalidaziokin. Suposatzen da, konbalidatuta baldin badauka, jakintza bat badaukala ikasle horrek, eta gonbidatze zaio klaseetara etortzea eta parte hartzea, bai? Baina hori igual argitu beharko litzaieke ikasle hauei ikasturtea hasieran, beida baguk implantatuta daukagu edo eta zin sartuta gaude eta jakin dezazuen, ba, naiz konbalidatuta euki klase guztietara etorri beharko dezula, hori ja informazio hori klaseak hasi aurretik edo ikasturte hasieran eman beharko litzaioke, bai? Ba, ikasleak ere jakiteko ikastetxe hortako funtzionamendua. Baina, printzipioz, gonbidatzen da klase guztietara etortzea naiz konbalidatuta euki, bai? Beste, bai? Dago beste galdera bat idoia. Aurkezpenak edo defentsak beharrezkotzat ikusten dituzue, Xabi galdetzen du. Nola aurkezpenak? Pentsatzetik erronkaren bukaerako aurkezpenak edo defentsak esan nahi duela, hori da, bai. Beharrezkotzat, bueno, irakasle taldeak erabakiko du beharrezkoak dian edo ez. Azkenen irakasle taldeak erabakiko du berarentzako ebaluatzeko tresna bat izango den edo ez. Aurkezpen batean ebaluatu dezakezu zure kompetentzietako edo gaitasunetako bat baldin bada komunikazioa, ba aukera emango dizu komunikazioren gaitasuna ebaluatzeko edo lantzeko, adibidez. Edo zu nola orientatuta daukazun aurkezpen hori balio dizu baita ere jakiteko ikasle talde horrek eskuratu beharreko gaitasun teknikoak edo zeharkakoak baita ere, bai? Baina irakasle taldeak erabakiko du berarentzako ea aurkezpena baliogarrezko tresna izango zaion ebidentziak lortzeko.
Oso ondo. Ez dakit. Badago beste bat. Ez dago. Besteen bat, animatzen da, o galderan bat. Beste norbait. Ez ideia, ez daukagu galderarik. Bueno, ba, eskerrik asko parte hartzeagatik. Eskertzen da benetan, aurreneko eguna eta zi astekoa horrela astea. Animo asteakin eta, a ber, jakintza guzti hauekin, ba, denok ikasten dugun guztiotaz. Eta animo udara ondo pasatzeko. Hoi da, Idoia. Benetan, mila esker. Gaur, ba bueno, ez, ordenadore pantailara hurbildu zareten guztioi, gurekin kontaktatzeko egin duzuen esfortzuagatikan, eta, bueno, espero, benetan, ba bueno, gaurko tailerra edo saiotsua baliogarri izatea, ba, zuen eguneroko lan saioetan. Hori da. Eta eskerrik asko zuen denboragatik eta parte hartzeagatik. Mila esker da, ondo segi. Beste bat arte. Ondo izan. Agur. Aio.